Hau da, Sarkor, mogu garen Sarkor taldien disko barritxe, sentimendu gabe izenekoa. Eta, ba, bueno, da, gure proposamen barritxe, urton 2010-arren urtien ekarri duguna euskal musika aztenara. Disko egin omuden sentimendu gabe jarritxe guzina, baina sentimenduz gainezka datoz. Amaika besti dikoz, letrak harinoko baino serizo hau datoz, kritiko hau, gizarti eri, ba, ostikada bat emoteko goaz. Eta, hori, oso kritiko gatoz. Harineko gaz konpare eta oso kritiko, gauza deko guz esateko, eta ez gara ez dugu izildu gure. Eta, bueno, hemen barruen granada bat eskutetan da benetan, Explika be, portaia. Bueno, ikusten da, zelan dauen bihotz bat, arrisko bihotz bat, ba, gizarti edela gure ustez arrisko bihotz hori, eta bihotz horren atzien eskutetan da granada bat, da, ez da git, horrein honeiz estan den bideu da, guk estan den dugu, gizarte honen kontra, eta bueno, ia jentik begize zabaldu, eta ez da gitz, errealidade honetara hori urbiltzen dien edo. Egon die, ba, musikalmente eta letratan bebai ikusten die, ikusten da aldaketia. Zeri jau hartugu, ez da, etxaperroti musiki esimpli hau da, baina bate, horregaz batera kontundenti hau edo, ez da, etxe, gure, gune, eza, gure izen gune esan musikigaz bebai, uste gu lortu gule edo horti bideti guazela. Azkenean talde guztizek disko bat ataten da benien, beti disko hori da euren honena edo beti horregaz diskoa hasi gailurri ikutu zu edo hori uste da beti. Baina nik uste gero realitate beste bat dela. Hau atara bezain pronto azte zara grabetan edo lokalein azte zara beste gauza batzuk ataten. Azkenean gauza barri zekazten urtetan, daztakit, urtoi brandu hau ataten duzu, harinako baino supuestamente disko be bat. Zau da, azkenean zirkulo bizioso bat, ez da ino izan baitzen. Talde denak esango txue beti azkena dela horrena. Osa, ari, baina, bueno, gure kasuen, ba, bueno, bai ikusten gu evoluzioa handi bat. Ari nioko bat ikonpareta. Baina nik uste dut urrengo bat, aldale izan dugu ya guie. Talde batek bere izana erakusten daren momentu ez zuzenien dala, ez? Ezer berezirik ez dugu prestatu izan. Oza, guk uste gu nahiko injar badeko gula zuzenien. Jentien gana heltzeko bastante gaitasun. Oso zuzeneko zuzena, gordine erabaten. Baina bebai zer gozatu badekona, ez? Bai musika aldetik, bai letra aldetik, eta bai sentipen aldetik, nik uste asko transmituten dala gure kontzertuetan. Bizi zen geuse danan sorreri egaz pastan da moduen, edo bueno, etekinik bako, etekin asmori bako geuse danan moduen, ba, gure sorreri beneko anekdotiko esan zen, ez? Ba, erdi katxondeoan hasi ginen horre gaur falta dan Zabala, Musa eta Hiruroke ba, lokalien geratzen arratzun eta kanta batzu sortzen. Eta hortik aurrera, ba, gelditxu bako evoluzioa izan da, partaidiek sartu eta urten ibildie, gentza sartu zen arte, abeslari zen bebai aldaketak egon dien lehen Zabala kantetan man, eta ba, azkenengo hiru diskoetan gentza kante deu. Eta, bueno, apurken, pues, lokal aldatzen joan gara, Iparragirreko lokalatara, eta, ba, bueno, geuse kaleratzen, ez? Ba, disko lagurri zen zen, gero zuen moten etorri zen, eta gaur arte. Klipek, bueno, abesti sentimendu gabe abesti gaz egin dugu. Eta, bueno, egin dugu hemen Bilboko, Bilbo, bera ondarrutarra da, Ander Odriozola. Bera izen da zuzendarize edo, ez da, sasi zuzendarize edo.
Eta arega zin dugu bideoklipe, apurrete abestize, nik uste edo usten gu, ondo transmituten duela, edo apurrete jolaz bategaz edo histori bategaz moduen, baina realidade bat aldeuena erakutsi zelakoa da nintzen edo. Zeman, untxiz jantzi, ze untxiz alde izen era baten politxe edo gozoa edo aize politxe ez da esatezune eta nahi ban horreri buelti emon. Osa, payaso batek alde benin moden emon bilurre edo alde bat dinen ez da ikarrazize edo ba hori nahi ban lortu untxizen etxuri egaz edo apurretori ironi puntu edo ez da izan esan. Este Google diskografikarik ez zer, ba bueno, gure gubetik oztopak topetan gozieti, leku ganetan. Eta, bueno, hamaika telebistak aukeri Mosku honetarako, eta hori, bertan erakutsiko dugu lehen gobierrez. Eta guztot, guztoko ala, ze gentsak esan duen moduen, badeko hori, ba, ez dakit, atentzioa asko deitzen dugu. Ez da, rollo raroa da. Ez duk antzetan, ez. Eta, bai, eta Anderreke oso lan honein dugu, ba, gu, gu esajun ginen bertara bera gaine ba, eserrazteko gula eta berak izkun histori guztize, kamarak ekarabazen, da hori, eskertzen dalako lagun bat ukitxe, Lagun bat eta beren bere taldieri. Bere, bai, o, bere brigadie, bai. Eta hori, da, egube eskera guzteko prez gauz, ja, ze, jode, udati dikugu horre, ordena hori ingordeta eta, jabe, ja, zazegi da, atalateko. Hori, ikusin bida, hori.